Tartea egingo diogu, gaur Iban gurean, gonbidatu nagusi gisa, Denis Itxaso, Espainiako gobernuaren ordezkaria Euskal Autonomia Erkidegoan. Hain zuzen ere, eta ezinbestean, atzoko Pedro Sánchezek Espainiako presidenteak lehendakari zein erkidegoetako presidenteekin egindako bilera konferentzia horri begira jarriko gara. Horko lerroburu nagusia eta zuek oso ondo mailan esan duzuen, Miren Basaras mikrobiologak berak ere esan digu, horri buruz aritu zarete, erabaki bakarra, neurri zehatz esango dugu bakarra hartu dela, alegia musukoa orokortzea, kalean ere, espazio publikoan ere musukoa erabiltzea, eta hori nahiko ote den ala ez, orain ari gara eztabaidatzen neurri moduan. Denis Itxaso, egunon ongi etorri Euskal Telebistara. Eskerrik asko, Iban, egunon. Eztabaida horren aurrean, zer dio gobernu ordezkariak, eztabaida badagoelako nahiko ote den, ez? Hainbeste neurri hartu litezke eta hoxe izan da azkenean. Eztabaida ez zaigu falta. Etzan izan neurri bakarra. Nik gogora ekarriko nahiko nituzke atzo presidenteak azaldu zituen 9 neurri. Hoietako bat, musukoa kalean berriro ere berreskuratzea, ikusiko dugu gaur ministroen kontseiluan zein neurritan edo zein izango da nolabait baldintza, azken batean letra txikia ere importantea dalako, zeintzuk salbuespen jartzen diren derrigortasun horri, baina baita ere osasun sisteman dauden plantillak berrindartzea eta horretarako 3 milioi euro inguru bideratu aurrekontuetan jadanik islatuta daudenak erkidegoek babes bat eduki dezaten osasun sistemak berrindartzeko, beste behin baita ere txertaketa prozesuari bultzada berri bat ematea eta helburu berriak ezartzea bai helduen 3. nolabait ere dosiari eta aurren lehenengo eta 2. dosiari. Eta hortik aurrera, presidenten konferentzia, hemendik aurrera, maiztasun handiagoarekin ospatzea besteak beste. Musukoaren derrigortasun horretan, berriro diot, ikusi beharko dugu zeintzu baldintzak jartzen diren, baina nik bai uste dudala bereiztu beharko liratekela, hemen orain mailan entzun ditugun hainbat iritziei pixkat erantzunez, diferenteak direla estatuak eta erkidegoak dauzkaten eskumenak. Eta horri heldu behar diogula. Musukoaren kalean edo musukoa derrigortzea estatuaren baitan dago, baina hortik aurrera ezarri daitezken beste murriztapen batzuk erkidegoan baitan daude. Eta, nik uste hemendik aurrera, erkidego bakoitzak bere egoera epidemiologikoari lotuta hartu beharko dituela, hartu beharreko dela. Orduan, nola hartzen duzuzuk Urkullu lehendakariaren kexua, esan zion Espainiako presidentari Sánchez izan zion, ez zuela uste atzoko konferentzia hori helburu honetarako zenik, alea bakarren musukoaren derrigortasuna ezartzeko zerbait gehiago nahi zuen lehendakariak. Bueno, nik uste, aurreko olatu guztietatik atera gera batipat erkidegoek hartu izan dituzten erabakiekin, alegia ostalaritzan eta beste hainbat aktibitate ekonomikoetan ezarri diren baldintzekin, atera gera eta sartu gera olatu desberdinetan. Bi, erkidegoek badute noski, orain arte ikusi dugun bezala, eta ikusi besterik ez dago orain indarrean Euskal Autonomia Erkidegoan dauden neurriak Jaurlaritzak hartutakoak dira. Eta hartu bezain laster, justiziari baldin eta libertade hiritarrak kaltetzen baldin baditu, justiziari baimena eskatu bertzaio eta baimena ematen duenean martxan jartzen dira. 3, nik uste dut momentu honetan Jaurlaritzak eta lehendakariak beste neurri berezirik hartzen ez baldin badu, ez dela eskumenak ez dauzkalako, baizik eta Euskal Autonomia Erkidegoaren baitan adostasunik ez duelako. Ikusi besterik ez dago, Bilbo, Donostia edo Gasteizeko alkatek dauzkaten irizpideak, adibidez, datozen Gabonetan, ospatuko diren hainbat ekitaldien inguruan, eta ekitaldi horien inguruan ezarri beharko lirateken murrizketen inguruan. Horretarako ez dago adostasunik, eta nik uste dut horrek ere, baldintzatzen duela Eusko Jaurlaritzaren ekimena eta lehendakariaren erabakia. Orduan zuk Urkullu lehendakariari barka eskatuko zenioke, jo dezala Euskadiko Auzitegi Nagusira, baldineta nahiko balu, 24 eta 25 gaueko 9 tabernak iztea, aforoko 60an ustea edo, aipatu izan diren beste hainbat neurri. Bere borondatez ez doala Auzitegi Nagusi. Nik ontzat ematen dut lehendakariaren asmoa eta nahia eta borondatea gainontzeko erkidegoekin adosteko neurriak. Izan ere,
pandemia guztian zehar esan izan dugun bezala, importantea da zure inguruan dauzkazun erkidegoek hartzen duten erabakiak kontutan hartzea, zuk ere hartu beharko dituzun neurriak gero erabakitzeko. Hortik aurrera, eskumenak edozein kasutan erkidegoan daude. Atzo lehendakariak proposatu zituen hainbat neurri hartzeko eskumenak erkidegoan daude, eta erkidegoaren baitan egongo da azken batean egoera epidemiologikoaren arabera hartzea ala ez. Kontraesankorra da orduan, bere jarrera? Ez dut esango ez baitakokin niri, eta gainera ez nuke nahi momentu latz honetan, egoera latza da, ez da bat ere erraza izaten ari egoera honi, besteak beste, segurazki momentu honetan ez genukelako uste horrelako egoera batean egongo ginenik. Besteak beste, eta hortan egia da, eta Sánchez presidenteak behin eta berriro azpimarratu duen kontua da, txertaketa prozesuaren exituari esker, egoera ospitaletan ez dela inundik ere aurreko olatuetan izan dugunaren antzekoa, ez? Ez da bat ere erraza edozein kasutan, Omikron variantea dela eta kontagio asko egoten ari da, baina egia da kontagio horiek ez dutela ospitaletan islada berbera, ez? Nik beti bezala eta labian parte hartu izan deten bakoitzean bezala, elkarrekin lan egiteko gaude, eta ez diot niko inolako kritikarik egingo, baina bai egia dela, eskumenak erkidegoak dauzkala, eta egoeraren arabera lehendakariari dagokiola azken batean erabakiak hartzea. Gaurko ezoiko ministro kontseilu horretan Espainiako gobernuaren baitan etorriko da dekretu hori, eta hor letra txikia zuk ondo esan bezala jakingo dugu, baina maskararen erabilera orokortori kalean ere noiz arte espero genezake? Ez hartzeri bada dagoeneko data bat? Bueno, egia da Gabonetan kalean egon daitezken pilaketak handiagoak izaten direla. Besteak beste, festa giroan gaudelako eta Gabonetan bereziki ematen direla horrelako jendetzak, ez? Eta nik uste dut baduela zentzua, momentu honetan kalean musukoaren erabilera erregulatzen duen legedi edo arautegi horri, buelta bat ematea eta zorroztea. Ikusiko dugu, berriro diot, nik uste momentu honetan zuhurtzia jokatu behar dugula, ministroen kontseilutik ateratzen den testua irakurri arte, hor ikusiko baitugu, zeintzuk salbuespen jartzen diren, eta zein erregimenean arautuko den derrigortasun. Ez da ondo galdetu dizudan noizko uste du, baina noiz arte, galdetu nahi nizun maskararen erabilera noiz arte gertzen. Nik ez daukat orain hori esaterik eta hori aurreratzerik. Honek bilakara ona izan lezake, edo ezain ona, ze horrein goia ez dugu jo, ez dakit ikusten ote dugun Omikron aldaera honekin ere, goia non ote dagoen. Alarma egoera berriz ere sartzea, mai gainean dagoen aukera bat, eta horrein urruti ikusten den zerbait da. Nik uste dut momentu honetan, eta presidentaren esanetan, ez gaudela inundik ere aurreko olatuetan gertatu zen edo izan genuen diagnostiko berdinarekin, inundik ere. Osea, ezin dugu alderatu edo ezin dugu konparatu gaur egungo egoera aurreko egoerarekin. Egia da, kontagio maila altua dela. Eta hori ere ez genuen espero, ez? Halako kurtsatzen maila izaterik. Besteak beste Omikron badirudi, hori esaten digute lehenengo estudioek, baina oraindik ere estudiatu beharra dago Omikron aldaera horren konportamentua, baina egia baldin bada lehenengo estudioek esaten dutena, Omikron aldaera horrek badu kontagiatzeko kapazitatea handiagoa, baina aldiz nunbait ez dauka aurreko aldaerek izan duten letalidade berdina, edo mintzat gure gorputzan ez du eragin berdina egiten ari. Hori ikusteko dago, baino berriro diot, nik uste dut alarma egoera dekretua aprobatu zanean, egoera oso desberdina zen. Eta konfinamendu erabatekoa erabaki zanean, egoera oso desberdina zen. Horrek ez du esan nahi, momentua delikatua ez denik, beste behin jendeari ere, pertsonei, hiritarrei arduraz jokatzea eskatzu behar ez diegunik, hori guztia ondo dago eta beharrezkoa izaten jarraituko du, distantzia soziala, musukoa eta bakoitzak ardurarekin jokatzea. Baino, momentu honetan, prozesu guzti honek osasun publikoan egiten ari den kaltea ez da inundik ere
en fin, berdina, ez? Maskararen kontua zarago aipatu du dizkiazun beste neurren artean hori dago, ez? Osasungintza publikoa lehenengo arreta indartzeko beharra atzo Sanchezek esan zuen bezala, hori erkidegoen esku dago, jakina. Zuk ere nabaritzen duzu, protestak ere badaudelako Osakidetzan, nabaritzen duzu tensionatua dagoela lehenengo arreta hori? Bueno, nik pertsonalki ez dut lehenengo arreta horretara joan behar izan, eta ez daukat, en fin, gertuko informaziorik, bai, dakidala, nola dauden baita ere ospitaletan, ez Donostiako ospitalean, uziak eta nahiko beteta daude, eta egoera latza da. Eta jakin badakit, momentu honetan, Osakidetza pasatzen ari den egoera, tensioko egoera bat dala. Horregatik hain zuzen ere gobernuak planteatu du, diru laguntza berriak egon beharko dutela datorren urtera begira, osasun sistema erkidego bakoitzak daukan osasun sistema guztiek izan dezaten halako bultzada eta babes berezi bat, beraien plantillak aurretik egin zan bezala berriro ere indartu daitezen. Baina hor esaten zen, erretiro hartuta daukatenok edo erretiro hartu dutenak berriz ere lanera ekartzaren gaia etorri zen, ez? Orduan, zalantzare sortzen zaigu herritarroi, profesionalen falta ote dagoen. Daudena lanen ari direlako eta erretiro hartu dutena ekarri behar ditugulago sistemara. Bueno, momentu honetan, agerian dago esfortzu berezi bat eskatzen zaiola osasun sistemari, ikusita nola igo den ingreso kopurua eta kasu kopurua. Eta hortik aurrera, administrazioak egin behar dutena da, berriro ere indartze prozesu horretan gauzak ondo joan daitezen, baliabideak jarri. Eta horri da zuzen ere, gobernuak atzo maigaineratu zuena, arkidego guztiei baliabideak izatea, behar diren pertsonak eta plantillak indartzeko egoera berriro ere aurre egiteko. Eta gero antigenoen testen gaia dago, nik ez dakit gobernuren batez zerbait egin ote dezake, baina gabezia bat badago botiketan, eta Osakidetzak erantzun ezin duenean PCR bidez norberak bere etxean, lasaitasunagatik besterik ez baldin badere, erosi antigeno bat egiten du. Baina ez baldin badago botikan, nola egin, eta horren urduritasun badago, eta horrek ere ez du askori laguntzen. Hain zuzen ere, atzo jakin genuen, Biolan bezalako euskal enpresa batek, hain zuzen ere Sánchez presidentak bisitatu zuen duela 3-4 aste, enpresa hori, antigenoak testak fabrikatzen ditu, eta test horiek Espainian saldu ahal izateko baimena lortu zuen, orain arte ez baitzeukan horretarako baimenik, eta baimena lortu dut, horrelako enpresek, batetik, gaitasun nazionala, horrelako lehen mailako edo lehen mailako beharrezkoak diren instrumentoak gure esparruan fabrikatzeko bultzada bat ematen diote, eta bestetik, merkatuan kopuru gehiago egon dadin ere erraztuko du zalantzarik gabe. Gai gehiago ere bai, ez da errexea izurritzea zarago joaten ez da, baina gaur esaterako Espainiako gobernua zain egongo da, ze erabakiko barne bileretan, patronalek eta sindikatuek Espainiako lan erreformaren, hainbeste denbora zai egon behar izan den lan erreforma horren inguruan, uste duzu akordioa gaur bertan etorri litekela, aho bateko akordioa izango da, Díaz ministroak nahiko luken bezala? Bueno, presidenteak behin eta berriro esan du, lan esparruan egin behar diren aldaketa legalak emateko egin daiteken neurririk egokiena, hoberena beti ere izango dela hiru bai patronalaren, bai sindikatuen eta bai gobernuaren artean adostutakoak. Alegia, edukia bezain importantea izango dela adostasun maila. Eta horretan dabil buru belarri gobernua, bai presidentea, bai Yolanda presidente ordea, eta bai Escribá ministroa. Danok gabiltza helburu horren atzetik, iruditzen zaigu lan merkatuan egingo diren aldaketak etorkizunean mantenduko badira eta epe luzekoak izango badira, izango da adostasunetik abiatu direlako. Aurreko aldaketak eta aurreko legedi aldaketak ez ziren adostasunarekin egin, sindikatuek ez zutelako bere adostasuna erakutsi inundik ere, eta momentu honetan hori da helbururik nagusiena. Eta hortan baikor gaude, baina ikusi beharko da, datozen orduetan zer gertatzen den. Giro nola dago, argazki makina dagoeneko prest daude argazki hori ateratzeko? Baikor gaude, eta baina baikor egoteko lan handia egin behar izan da, eta noski patronalaren edo enpresen sindikatuen eta gobernuaren artean adostasuna erabatekoa izateko danok utzi beharko dugu bidean zeozer, hori baita negoziazioaren azken batean gakoa beti. Europako funtsak, azkenengo egun pare batean etorri dira horren inguruko albisteak, izan ere duela 10 bat egun Zuzendulekuan Azpiazu sailburuare egon zen gurean, ekonomia eta ogasun sailburua Jaurlaritzarena, eta esaten zuen,
berak ez zekiela, ez zeukela oso argi diru hori non zegoen. Azaldu da, hasi da azaltzen dagoeneko diru hori, zuek bazen egiten non zegoen diru hori. Beti jakin izan dugu, harrigarria da, harrigarri xamarra bada, sailburuak planteatu duena, izan ere, momentuetan ia astero ospatzen ari dira kontseilu interterritorialak eta sektorialak, erkidego guztien artean, izan ere funtsen 150 baino zeozer gehiago autonomia erkidegoek kudeatuko dute kontseilu horietan hartzen ari diren adostasunetik abiatuta eta hoien baitan. Eta adibidez, aste honetan jakin izan dugu turismorako 77 milioi euro izango direla 3 urteetan, 24 milioi dagoeneko banatu dira, atzo sailburuak, Javier Hurtado sailburuak agerira eman zuen bezala. Baita energia berriztagarrien erabilerarako bultzadarako hainbat neurri ere erkidegoetara 9 milioi euro iragarri ditugu aste honetan, eta pixkanaka iristen ari dira, zuzenean erkidegoei eta Euskal Autonomia Erkidegoari kasu honetan bideratuko zaizkion diruak. Azken aste honetan egundoko bultzada eman zaio horri, eta oraindik ere partida gehiago iritsiko dira. Hortaz aparte, gero egongo dira, eta hemendik gutxira izango dugu berririk horren inguruan, bai industria ministerioak eta bai ekonomia ministerioak eta bai reto demografiko eta transizio ekologikorako ministerioak ere bideratuko dituen hainbat diru laguntza, Espainia mailan nun eta enpresak beraien eskaerak presentatu ahal izango dituzten. Eta hortan ere nik uste dut Euskadik itxaropentsu egoteko arrazoi mordoa dauzkala, besteak beste Euskadin dauden enpresa askok oso ondo lerrokatuta dauzkatelako beraien proiektuak, bai transizio digitalaren esparruan, baita transizio ekologikoaren esparruan ere. Talde hortatik iruditzen zait, hemendik oso gutxira, eta enpresei baita ere deialdia egin nahiko nieke, egin nahiko nieke, prest egoteko beraien proiektuak prest eduki dezaten, oso epe motzean deialdiak aterako direlako. Cervantes Institutuak Donostian, eta Autonomia Erkidegoan lehenengo aldiz gainera, zuzendarien bilera bat egin du, berriki atzo, bukatu dena, oker espaldimanago, eta hor, Bingen Zupiria, hizkuntza politikarako sailburuak ere, hizkuntza aritu ziren honetan, kontua esan zuen, bere sentimen bat adierazi zuen, eta entzun egingo dugu Zupiria sailburuak nola esan zion, Espainiako erreinari bertan zelarik, eta Espainiako koroa ere ahotan hartu zuelako, eta gaino zen Cervantes Institutuko zuzendari desberdina izan dakoa. Señores y señoras directoras del Instituto Cervantes en el mundo, me gustaría que fueran ustedes capaces de entender y asumir, como representantes que son de la riqueza lingüística del Estado español, el sentimiento trágico que muchos ciudadanos y ciudadanas vivimos y sentimos por nuestras lenguas y por su supervivencia, normalmente eclipsadas y relegadas a la sombra del castellano. Sentimendu tragikoa, hitz horiek erabili zituen, eta bere indarra dauka esaten duena, zu Espainiako gobernu ordezkaritzan, lehenengoa zara gobernu ordezkari moduan euskal hiztuna. Eta hori gainera, askotan aipatu izan dugun, eta hemen egoten arrazoi ere hori da, neurri handi batean, itxaso jauna. Zu, sailburuak bezala, sentimentu hori bizi duzu, bestelako hizkuntza dominanteen gaztelaniaren aurrean esaterako euskal hiztuna izan da? Nik bi gauza esango nituzke. Batetik, gobernu honek momentu honetan Espainian dauden hizkuntzako ofizialekiko daukan konpromesua eta borondatea erabatekoa dela, eta horren isladare bada Cervantes Institutuak urtero ospatzen duen goibilera hori aurten Donostian egin izana, besteak beste berretsi egin duelako bere konpromesua baita euskararekin ere, atzo eman genituen jardunaldi horien amaieran hainbat datu, nun eta ikusi daiteken Cervantes Institutuak munduan sakabanatuta dauzkan hainbat zentroetan nola eman diren azken 30 urteetan euskara ikasteko hainbat ikastaro. Ehundaka eta ehundaka ikastaro. Alegia, Cervantes Institutuak ez duela bakarrik espainiera edo gaztelania hizkuntza moduan promozionatzeko misioa, baizik eta baita ere, katalanera, galizierra edo euskara promozionatzeko helburua ere. Eta nik ez dut uste, sailburuak esan duen bezala, euskaldun komunitatearen gehienok hain begirada
agonikoa dugunik euskararen iraunkortasunari buruz. Nik uste dut euskara zorionez azken hamarkadetan egundoko aurrera pausoak eman ditu, ez bakarrik euskal erakundeek horrela nahi izan dutelako eta bultzadarako hainbat neurri jarri dituztelako, hori hor dago eta zalantzarik ez dauka horrek asko lagundu dela, baizik eta Espainia mailan ere egin diren hainbat esfortzuengatik euskarak mundura egin duen aurrera pausoa eta hemen Euskadin egin duen bere iraunkortasunerako egin duen edapena eta berreskuratu duen terrenoa edo erabaki horra izan dela. Eta nik uste dut euskaldun komunitatearen gehienok begirada optimistagoa dugula euskararen perbibentziaren inguruan. Cervantes Institutuak tokiko hizkuntzekiko egiten duen ahalegin azpimarratu duzu, baina ez zaizu iruditzen euskal hiztunok eduki dezakegula Espainiako estatuaren administrazioarekiko nolabaiteko, iritzi bat edo irudipen bat, ez dela beste administrazio batzuk bezain euskalduna? Hori egia da, eta horretan pausoak ematen saiatzen ari gera. Nik argi daukat, estatuak Euskadin ematen dituen hainbat zerbitzuk oraindik ere badutela zereginik, beraien, batez ere, jendarteari begira dauden pertsonak eta ematen diren prestazioak elebitan, erabateko elebitasunez emateko gaitasunak behar ditu, eta horretan pausoak ematen ari gera. Nik horretan berebiziko konpromisoa erakutsenen lehenengo egunetik, eta iruditzen zait, hortan, oraindik ere, aurrera pausoak eman behar ditugula. Euskaraldian murgildu ginen azken Euskaraldiaren saioan, delegazio moduan, eta gure komunikazio publiko guztiak ere elebitan egiten saiatzen gera, eta horretan pausoak ematen ari gera. Eta konpromisoa erabatekoa da. Egia da, oraindik ere, ez dugula beste erakunde batzuen mailan ez gaudela gure zerbitzuak ematen ari erabateko elebitasunez. Eta hizkuntzaz ari garela, hezkuntza lege beraren baitan, edo hura garatzeko, haren inguruko eztabaidan, Gasteizko Legebiltzarrean badago batzorde bateratua, hezkuntza batzorde bateratua, eta han eredu linguistikoaren inguruan ere, hezkuntzan eztabaidak badaude, ez? Eta atzo, Alberto López Basaurenek hitz egin zuen, eta berak aditzen eman zuen bere ustez, eredua orokortuko balitz, bake linguistikoa deitu zuen hori kolokan egon zitekela, alegia ikasle batzuei kalterik egin gabe eredu orokortu bat ezingo litzatekela jarri. Zein da zure iritzia horren inguruan? Nik uste dut euskarak momentu honetan erronka berriak badituela, ez? Mundu globalizatuago batean bizi gera bere garaian eredu desberdinen modeloa aprobatu zenetik, gauzak asko aldatu dira. Digitalizazioa ere hor dago iraultza berri bat suposatzen duen prozesu bat bezala. Eta hortik aurrera, segurazki gure ereduak berrikusi egin beharko genituzke, ikusita zeintzu erronka berri dauzkagun. Besteak beste, immigrazio tasa ere altuagoa da, kanpotar gehiago etorri zaizkigu, talentu bila gabiltza gure eredu produktiboa baita ere iraunkorra izan dadin, kanpotik datozenak euskara irakastea edo kanpotik datozen talentu horien seme-alabak eskolarizatzea eta eskolan barneratzea eta murgiltzeak baditu bere gakoak hizkuntzaren begiradari dagokionean, eta erronka guzti horien baitan nik uste dut segurazki, errepaso bat egin beharko gehienokela bere garaian duela 30 bat urte aprobatu ziren edo indarrean jarri ziren ereduei. Hortik aurrera nik uste dut linguisteek, irakasleek eta euskal komunitate zientifikoak ere horren inguruan zer esanik edukiko beharko lukela. Edozein kasutan nik uste dut beti izan dela garrantzitsua kontutan hartzea. Hizkuntzak ez direla berez helburu bat, hizkuntzak beti medio bat izan behar dute, ez bakarrik elkarren artean komunikatzeko, baita ere bizikidetzarako, elkarbizitzarako. Eta nik uste dut askotan hizkuntzaren inguruan egiten diren erabilera politikoak eta denetarikoak ditut buruan kasu honetan, ez direla bat ere onargarriak eta mesedegarriak hizkuntzaren osasunerako eta etorkizunerako. Etxe barruko kontu pare bat ere bai, 5 ditugu eta bukatzen joan behar dugu, baina eneko Andueza da idazkari nagusi berria, Alderdi Sozialista, Euskadiko Alderdi Sozialista, zuzu zuzendaritzan zaude, memoria demokratikoaren atalean.
jarraikortasuna badirudi datorrela Anduezaren eskutik, Idoia Mendiak kargua utzita, baina zertan arriskatu beharko luke zure ustez idazkari nagusi berriak? Bueno, nik uste dut Enekok berak, beste belaunaldi berri batekoa da, lider bakoitzak ere, bere estiloa du, bere bantintzak ere baditu, eta nik uste dut Enekok momentu honetan baduela ausardi bat, freskotasun bat, garrantzitsua dana Euskal Sozialistantzat, baita ere gure proiektua berrindartzeko, ez? Nik uste dut txalogarria izan dela Idoia Mendiaren eta Eneko Anduezaren arteko errelebo hori nola egindan. Nik uste dut ikusita batez ere nola dagoen politika eta nola dauden beste alderdi askok nahiko luketela Euskadiko Alderdi Sozialistak egin duen errelebo horren eredua, eta kontinuidade bat badago, azken batean gure misioa ez dalako aldatu, Euskal Sozialistok Euskal Autonomia Euskadin daukagun misioa argi daukagu elkarbizitza eta estabilidadean sakontzea dela, eta horretarako aliantza desberdinak egin beharko ditugula, baina hortik aurrera egia da, berak ere ordezkatzen duela etorkizunera begira beste belaunaldi bat, eta segurazki Euskal Sozialistok izan behar dugun ausardia jakinda garai bakoitzean ziklo politikoak desberdinak direla eta bakoitzak bere proiektu politikoa egokitu egin behar duela ziklo politikoetara, ez? Eta ziklo politiko honetan tokatu zaigu segurazki fragmentazio politiko egoera honetan boto gutxiago izatea, baina horrek ez du esan nahi gure borondatea eta gure azken batean helburua Euskadin lidergoa berreskuratzea ez denik, ez? Aliantzak bat bizkiazu eta azkeneko egunetan aurrekontuen bueltan, ez, Durangokoa izan da, ez, Bildurekin lortutako akordio bat, eta orain hizketan ari gara, bintzat komunikabetan bolo-bolo dabil, esaterako, zen neurritan, zaildu lezaken Bildurekin harremana, David Pla esaterako, sorturen Kontseilu Nazionalerako proposatu duten honetan, zuzendaritzarako proposatu duten honetan, etako buruzagi hoi bat, ez, horre politikan, lehenengo lerroan, era horretan sortu naritzea. Ze osnarketa egiten duzu horren inguruan? Nik uste dut sortun, oraindik, badijoana edo zarra dena ez dala bukatzen, eta berria ez dala jaiotzen, oraindik, ez? Osea, arazoak dauzkate iraganeko lastreak eta iraganeko mamuak albo batera uzteko. Argi dagoena da, orain bizi berri izan duten barne prozesu, berrikuntza edo barne prozesu horretan, badutela esanguratsua den sektore bat, Arnaldo Otegik eta beste batzuk eman nahi dituzten aurrera pausuak begionez ikusten ez dituztenak. Eta horren baitan ulertu beharko lirateke segurazki, oraindik ere hartzen dituzten hainbat erabaki nire ustez zalantzagarriak direnak, ez? Osea, niri behintzat zalantzak ematzen dizkiate hainbat erabaki, duela gutxi esan dutenean, konturatzen direla egindako min guztiaz, eta empatia bat erakutsi nahi dutela, batez ere terrorismoaren eragina jasan duten biktima guzti horiei, ez? Nik uste dut hori erakutsi egin behar dela. Erakutsi egin behar dela ekintzetan. Politikan esaten dena baino egiten dena importantea da. Eta azken bolada honetan ezker abertzaleak eta sortuk bereziki egiten duena ez dator bat esaten duenarekin. Eta hori kezkagarria da. Bukatzeko, galdera, ez nik, beste batek egingo dizu, Jonan Fernandez izan zelako atzo gurean gonbidatu eta ari etxeko lan utzi genion hoxe. Fernandez jaunak, Denis Itxasoren zatuzteko galdera. Gaudela egun hauetan, egon naiz pentsatzen 2030 agendaren inguruan eta Europako funtsen proiektuen inguruan loturari buruz hitz egitea, baina pentsatu dut beste enfoke bat behar dutela egun hauek, eta galdetuko nioke Denis Itsasori ea zer eskatzen dio aurtengoan Olentzeroari. Gero Olentzero ekartzen duala ez, norbera nola portatu den horren arabera. Nik Olentzerori baino
Olentzerori baino, nik nahiko nukena da datorren urtean, erresa da galdera urtean. Osasuna eta ekonomiari dagokionean berreskuratu ditzagula pandemia aurreko egoerak. Baina horretarako Olentzeroak bere ahalegina egin dezake, baina politikariok, sistemak, hiritarrok, partiduek, erakundeok egin behar dugu lan. Eta nik uste dut buru belarri ikusi behar gaituztela hiritarrok horretan lanean. Pandemiari aurre egin, horretarako dauzkagun sistema publiko guztiak indartu, bai hezkuntza, bai osasun sistema, eta baita ere gero, ekonomiak jasan izan duen kolpe honi aurre egiteko hartu behar diren neurri guztiak hartu ditzagula Europako funtsekin eta bar, ez? Nik uste hori dela guk gure buruari eskatu behar dioguna datorren urtera begira. Olentzerori etxeko lan gehiago hortaz, sekula lakorik. Denis Itxaso, Espainiako Gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan daukan ordezkari estimatu dago, Euskal Telebista etorri izana, oporron, eta Olentzero ondo portatzen eta lan gehiago kartzen dizu. Zerra izan da, eskarrizko asko zuri iban. 10 minutu etortzeko Jon Andreok, egunak ze gehiago ekarriko ari begira ere egoten gara hemen egunen Euskadin, Oiane Malkorrak dakartza haiek, Oiane. Bai, Iban, duela ordu erdi, legebiltzarrerako sarreran hitz egin du Iñigo